hasieratik bagenk izan Tofol etorritxe, Tofol eta besteren bat espero bendu hor pizkate egur emango gana. Eta hasieratik hori, bere segitzi erran larrek izan, ez? Azkarrik urten da, horren gu atzetik hor beste 3 ipiniga, tranquiltxu hau. Por si acaso txubaskero dana erabiliok korritzeko, 20 kilometro arte, ze kostan aixi egote banien fresko. Gero ondartzetatik igotzeko oso labana gonda, basa asko. Baina, bueno, beste lan giro ona, korreka itxeko, lautadan eta igotzeko, jode, fresko ondo. Me gusta. Igual ditxarre onda egize esan, batez behar eurisa baino, egun hauetan egin daben eurisakin egon da lokatza, eta inamengo lokatza ez da barrualdeko lokatza bezala, hemen ondartzandeko lokatza, zapatietan pegatzen zen masa batein da oso saia zen gentzeko, eta gero aizea asko bili da. Ekosik bai, klaro bai, ez. Oso zertasin honak euki ditxutan, etako entrenamiento bezala basondo etorri jaton etortzia.